Degustafutbol.com atariaren aurkezpena izan da gaur. Futbola, gastronomia eta turismoa uztartuko ditu. Erabiltzaileek futbolaren programazioaz gain, zelaiaren inguruko jatetxe, taberna edota lo egiteko lekuen informazio ere jasoko dute. Gaurko aurkezpenean Martin Berasategia handia izan da, baita Ilarra jatetxeko Josean Mendizabal ere, eta tartean Xabin Fernandez lankidea. Bilatzen duguna da, futbola ikusteko viajatzen du nahi, lagundu. Nun bazkaldu, nun lo egin, nun edan, ze gauzak ikusi, nahi ditugu futbola, turismo eta gastronomia nahastu. Zemuz uztartzen dira bereien artean. Hirurak zigero honak. Bai? Munduan da on toki politenan gaude. Turismoa izugarria etortzea honea, eta gaina futbolariak izugarriak dira. Ez du, leku txarra aukeratu, hasteko. Claro, gaina eguraldiak lagunduta, hemen Kontxaren erdian. Futbolzaleak leku askoetan egon dira eta asko bizitatzen dute eta badakite destino ona zein dan eta zein ez. Nire ditze, holako proiektuak baita ere oso nadiela, laguntzen du elkarrekin joten gauz desberdinekin. Zate azkenen enpresa txikiak joten die banaka eta ez da erretxa. Baina holako... Elkarren arteko lana erretxago izaten da beti. Bai, azkenen ze gustatzen zaigu. Guri, kuadrillan ez? Zuri zenekin gustatzen zaizu. Kuadrillakin asko, hemendik eskuminean ere kuadrilla. Bai, partidua, lehen osian, bostetan atzaldian, igandean. Guain dana, ordu danak aldatu dira, baina, afaldu inbiar da, baskaldu inbiar da, eta gozaldu inbiar da, ere beti zeo zere inbiar da. Aurretik ondoren, baina beti da baitzaki bat mokautxoa jateko. Hoixe, kanpotik juten baldin basea beste belekura, ibili bihar da mai gainean, mai batean tartian, ez? Normalen gehiagik jaten zu, gero kirola itiko gogoa hondirik ez daukuzu. Ordon, bakizu, Euskal guen ari gea, tripa pixkanaka atzea botatzen zeti. Pasatu urte batzuk aurreraka, eta ezien oso ondo eramaten. Ze gogorra den langilearen bizia, hau sufritzea. Xabierrek esango du eta noizko pelota, noizko sartuko duzu pelota olago proiektu batean. Nik uste dut sartu behar da ere. Futbol alde batetik, gastronomia alde bestetik, turismoa ere bai eta pelota ere bai, gure jokoa da eta jende ziro jatorra dago pelota munduan. Beraz, Xabier, gaurtik aurrera hasiko gara lanean, pelota ere proiektu honetan uztartzeko. Hasi lanean da garrote, Xabier? Xabier. Garrote.